Gauza tamalgarri gertatu dela, hemen hildako suertatu da, gero beste pertsona dago baita ere kurtzesen larriki zauritua eta bi ez horren larriak, baina edozein kasutan gaurkoa suerte oso gogorra izan da, fuerte izan da. Subiltzaileekin hitz egin da, badakigu lau parketako subiltzaileak etorri direla, 24 bat subiltzaile eta 15 bat ibilgailu, ikusten danez, pixkanaka ampliatzen joan behar izan dute dispositiboa, sutea oso fuerte izan da bako. Gaurko ekintza edo gaurko gertakaria oso larria izan da, eta horregatik etorri gara. Alde batetik ezagutzea egoera, eta beste batetik baita ere, bertan bizi ziren pertsonei baita ere, kokapen berri bat bilatzeko egin ditugun urratsen berri, fiskal berri emateko baita. Oraingoz behintzat, baita benek esan zidanez, 5 pertsonei eman dugu kokapen berri bat, eta hori da bizkat ez, aldean neurrian goretan ikuspegitik laguntzea eta babestea sufritzen duten pertsonei.